Gaur goizean, Zarauzko Orokieta Eskolan, Euskal Eskola Publikoaren 21. jairako espresuki prestatu den Bale bizi garen seinale abestia aurkeztu dute. Festa ekainaren 10ean izango da Zarautzen. Abestiaren hitzak Xabier Euskitzek egin ditu. Antxon Sarazua eta Itziar Iruretagoienak berriz musika konposatu dute. Musikariak Vicente Martínez, gitarra eta mandolinarekin, David Gorospe, baterian, Igor Gartzia txistu txikiarekin, eta Antxon Sarazua, basua eta eskusoinuarekin izan dira. Ahotsak Zarauzko Eskola Publikoko ikasle, irakasle eta gurasoek sartu dituzte. Gutxi ez dira, ilusioaren lanak duen diztira. Izardinen bat mintzaira eta kolore, denak elkarrekin bizi dira dotore. Irakaskuntza zabala eta irekia, balearen baitan denok dugu tokia. Lan egingo aldu, euskararen alde, asko agertzen da, gure ondatzan, ongira igu irrika, hori ondatzan. Du formula magikorik, ez du ekarri, bizikidez esan noa du oinarri. Batera joan nahi dugu, oraindik bizi-bizirik gaur seinale. Ametsa beti izan da, loaren tresna, guk ederrenak egiten ditugu esna. Lan egingo aldu, euskararen alde, euskaran bizi gara, noski gure bizitza garestia, ametsaren alde, ametsa egingo aldu. Lan egingo aldu, euskararen alde, orain dela 5 edo 6 hilabete edo bildu ginen goiburu bat aukeratzeko festarentzat. Nahiko erraza gertatu zitzaigun, norbaiti berehala piztu zitzaion txispa bale horrekin, izan ere Zarauzko armarrian balea bat agertzen da,
Orokietaren logoan beste balea badago, eta orduan, bale hainbeste erabiltzen dugun hitza da, eta horrekin izjoko bat eginez, azkenean bale bizigaren seinale, horrelaxe geratu da, eta nik uste erki dagoela. Eta gero, esan genuen, kantu bat ere egin behar dugu. Eta Antton Sarasuak eta Itziarrek esan zidaten, zuk egin hitzak eta gu gero moldatuko gara, nahiago dugu horrela. Eta horrela hasi nintzen, horri zuri baten aurrean, gehien bat goiburu hori ardatz hartuta, eta horrez gain, gure aurrak hemen dabiltza, eta ezagutzen dugu eskola hauen filosofia, irakaskuntza eredua, Euskal Eskola Publikoaren amets horretan gu ere partaide gara, eta orduan, oinarri horiekin eta gainera gero Anttonek eta Itziarrek atera dioten distirarekin oso erresa izan da kanta hau egitea. Ongi dakigu irrika hori nondatzan, Gu formula magikorik ez du ekarri, bizikidez asanoa dugu oinarri, batera joana. Lehenengo letra egintzan, eta orduan letran arabera, horri emate dizu hildo bat, ez? Nondik jun, da gero batez ere bilatu da, erresa izatia, barneratzeko erresa, melodia, errepika edo euki bartzun errez ikastekoa, eta segituan burmuinean sartzen zaizun horietakoa, ez? Alaia ere, eta gauza horietan oinarrituta, kanta doinua hortik sortu genuen. Gero melodiaz ja sortu zanean, pixka bat ikusi ginen, agian detailetxo batzu pixka bat egokitu egin behar genitula, pixka bat umian, ezaugarrietarako ikuste genuen, ez zalain egokila igual edo oso bajua, edo momentu batzutan aldaketa txiki batzu sartu genitun, baina, pixka bat idea originala aldatu gabe, ez? Abestia, melodia oso polita, bilatu ginen, da orduan, hortikan abiatuta, pentsatu ginen nola egokitu, ez? Forma eman, egokia izateko, besteko erresa, eta hori izan da. Eta gero, arreglo aldetik, hori biliginen nola folk ikutu ematia, edo pixka ez dakit, azkenean erabaki genuen, oso herrikoia izatia, ez? Folk ikutu ematen, gero umiak eta irakasle eta gurasuek kantatuta izatia, eta... Hori da, denok parte hartzia, ez? Eskola osoko, ez? Partaide guztiak aportatzia zerbait abestillai, eta, emaitzakin oso gustora gelitzea. Gu gustora gaude, eta gero jendian erantzuna ere, ze polita eta segituan da, gero gabian, hortxe, iskatori izan helburua eta lortu deula pentsaten. Eta grabaketa bera zaila izan da, gurasokin eta besten eta nola juna? Batez ere irakasleekin. Helduekin zailagoa. Helduekin eta irakaslea. Ez bestela umeekin, andoainen grabatu deu, Neurotika estudioan, estudio elegantia da, eta horrek imponitu itegu, ez? Piskat, eta umiak ere, kaskoa jarri, baina, karo, segituan kontzentratu egiten dira, ikusten dute hori serio dela, eta oso erresa izan da, umien partia behintzat oso erresa. Eta hori, gero ja da, grabatuta gero ja arregluak, eta nasketak, eta horrek lan gehiago. Eta hor aukeraketan, helduena behintzat ez da erresa izan. Hor izan da lan handiena batez ere gero, baina, dana oso ondo. Vale, mi esker. lan egingo